nik esango nuke badaukaula umore bat, ez? Kulturalki eta bidiak erakutsi digula ba umorea bizimodu bat dala eta mundua ikusteko modu bat eta hortik nik uste dut zaliak eta jendiak ba oso gustoa edaten dula. Esan izan dira, txisteak ezin dela euskaraz kontatu. Bueno, erderaz grazie duen txistiak euskaraz ezin dela kontatu. Gara, itzulpen bat iten aste bali mazera, gara nola itzizun itzulpen, noi? Baina euskaraz txisteak igual igual kontalizke. Ez? Eta entzun nahi konituzke txisteak ero ba, gazteleraz, ez da? Nik jartzen, euskal umore egin behar dut, pentsatzen, nik pentsatzen dutena da, sketch bat iteko garaian, trama bat sortzeko garaian, edukia eta nik bat izere, ba, gajak eta hor nun sartu, o txistiak, o umie gustatuko zizkionak, o bide honek ingurasoak eparre ingo due, ni hortan zentratzen naiz. Uh-huh. Bueno, euskaraz bizi naiz, euskalduna naiz, eta hor dut, ba, euskaraz suertatzen zizkite gauza hoik, eta ez dakit, zirkoa euskaraz montatze dut, hemen eganean, pasaiak alikatia eta pasaiak bestia, eta landuak ontan, eta beste hau ingo jau, orduan gero, ba, lanen jartzeko garaian, ba, euskaraz jartzea. No, nolako daukazu humoria, ba, nik uste esango nuke, dela humore sano bat, eta nahi nuke izatia, ba, inklusibua, eraikitzailea, eta minik itxestuna. Hoi da. Eta bai ondokoa eta bai aurrekoa respetatuko duna. Oida. Bestia esparrin gabe, zatzen duzuna. Gure buruaz parraiten oso ondo baki. Bai. Bueno, amorrazio pixkaten bat batzotan, beti euskal humorian galdera honekin, eta zea bat zentortzen, zi, arre jasotzaileak eta eskolariak, eta hoxe gure herri kirolakin inberdia ematen du, ez txiste. Inberdanen ingo da, baina edoze ingai jorra daiteke euskeraz. Eta humoretik. Bai, ba. Esketx bat preparatzeko garaian, nik pentsatzen gauza bakarra da barre inarazten eta irrifar bat hemen ateratzean eta hemen minutu bat damakigu izketan eta inorrek ez du parrikin eta galetxe horrek preokupatzen hau. Ni jendea parrez ikusi nahi delako eta irrifartxo ikusi nahi delako eta txaloka eta ondo pasatzen hori delako nire lana. Besteak ondo pasatzea. Oain, nik zer dakit, paiaso batek bestiai, ba, ipurdine ostiko bate jo behar bali maio, ipurdiko bat, edo batek puzkarra bat alago eta bestiak aldeintzak, emendik, pam, da zea da, jolin, da bate batez, ez, ipurdikoaren ez da ondo, porque anaiak arreba egiten dio gero etxian, eta ez da, o arreba bestiai, eta ez, ba, igual, hortako, ba, gurasoak daude, ez, oso paiaso handia, hor daudenak, eta hor da, noi, fikzioa da, baina bai, zaindu behar dira, ba, maztakit. Ezin dena da, zure fisikoaz parrein, nizan daki, neska mutila zelako, edo, personak dira eta kitxo. Ni bai sentitzen dut pixkan nire burua ez itzale. Igual da, gure ibilbidean, ba, bide hortatik jodeulako, ez? Baina ez dut ikusten kontrapuntua, baizik, bueno, ba, lana bideratzeko modu bat. Claro. Eta oso politia da kontrapuntuta jotzia eta politikoki hain korrektuak ez dian ba, sokatan ibiltzea, ez? Bai. Oi, oso politia da, ze hortzaude, baina bueno, batzutan ba, balantza ez, ba, muga gorri hortan dabil, ez? Eta muga gorria da, batez ere da, datza errespetuan. Bai. Errespetuan, zentzu guztitan. Uste biztena horren aktitude bat dela. Eta nik sudur gorria jazten dut, ba hor jenden aurren ateratzeko, baina ni ez dakin positibo ikusten naiz. Ez dakit, indarrakin, energiakin,
triste egoten eba dakit eta ez beldurrik ba triste egoteko eta negar egiteko eta onartzeko negar itetela eta ez beldurrik beste lan batzuk egiteko Madridea rodatzea joteko okindegi baten lanen aitzeko etxea diru ekarri behar balin baet baina galdetze balin bai ba zer nahi zen ni payaso nizela esanguet, ala sentitzen naizelako, nire basea, nire funtsa, nire biztaren aurren nire jarrera hori dalako. Mundua ikusteko modu bat, eta zure aurrarekin kontaktuan egoteko modu bat. Zea, iruditzen zait asko ba, gizartean bizigean bezala, eta urteak aurrea inala, gure aurraz azten gehala, eta hoi da, nire ustez, errore handi bat, ez? Gero egin behar dugu yoga, egin behar ditugu mila gauza, ez? Gure umeoi topatzeko, ez? Eta hoi baino errexagoa behar luke izan. Right.